Josu Imanol Unanue Astoreka nahi, bermeotarra, eta, bueno, batzar nagusietako zerrenda buru izango naiz. Baina, bueno, nik egin bate lan egin dute profesionaldetik orain momentu, bueno, izango dute nahiela lan bitartek ari ze, eta baitze, ba, zerukuzi handi izan dut, ba, movimento sozialetan, ez? Ba, IESaren aurkako elkartetan egun naiz voluntario, urte askotan, eta baitza oso elkarteak eta olako lekutan. Erabeni sortu behin dotaz beste talde batzuk, eta oso gustora lan hori biziaz. Petsa dut hori izan behar dela guztion helburua. Gauza eta la lana eta beste eta voluntari haue beharrezku dana. Hori da. Eta, bueno, gure helburu izan behar da Bizkaia bera aldatzie. Enbiku, ze azkenien Bizkaia guztiona da, guztiontzat izan behar da, eta gustora sentitu behar gara, eta gure proiektua honeaz lotuta da, lurralde honeaz, hori da.